Nagore García de Olano upategian aurkitzen gara orain, hain justu ere, mats bilketaren garaia da berez, nik ikusten dut orain dizuek ezaretela hasi, noiz daukazue asmoa horrekin hasteko? Ez dakigu ziur, baina eske guraldiaren arabera da. Partzelaren bat hasiko gara igual aste bukaeran edo bestela urrengo hasieraren urrengo asteko hasiera. Eta behin matxak biltzen hasten zaretenean, nolakoa da egun bat, ez? Mats bilketako egun bat. Ba, egun oso luzea da, porque hasten gara oso goiz eta bukatzen dugu oso berandu. Plantilla erdia doal mazti, bueno, mozten duten langileekin eta beste plantilla erdia gelditzen gara bodegan. Orokorrean jendeak eskuz batzen du? Bai, edo... bai. Batez ere bodega txikiek, bodega familiarra, nik esango nuke uneko euna jasotzen dela eskuz. Ez dakit, aurreko aldiekin alderatuta aurten kantitate eta kalitate aldetik, bueno, aldaketarik nabarituko duzuen zuen upategian. Kantitate aldetik badirudi pixkat gutxiago datorrela, iaz baino, da kalitate aldetik oso nahi aurre ikusten da. Orain behar duguna da, egiten ari den eguraldia. Gauez hotza, egunez bero, eta euri gehiago ez, mesedez. Eta bertan zaude Carolina Suarez arratsaldeon, atzo jaia ospatu zuten Moredan, zuk ikusi dituzu gaur mats bilketan lanean ari direla, ze mugimendu sumatu duzu horko mastietan? Ba, justu ni orain lantziegon aurkitzen naiz, Elmozo Wines upategiaren inguruan, eta hemen ere oraindik ez dira hasi matxa biltzen, entzun duzue lehenxago Nagorek aipatzen zituen arrazoiak, hemen berdina dira, baina esan diate bertoko lagunek laster badirela hastekoak matx bilketa horrekin. Alaren, aipatzekoa da, atzoko egunaren baitan, ez, ba, matx bilketaren jai horren baitan, hainbat datu plazaratu zituztela erakunde ezberdinek, ez, eta hor bai, badago esan ateko nola salmentek bera egin duten, arabar ardoaren salmentek bera egin dute, mundu osoan bera egin duten, baina hori ez da, ba, bueno, agian kezkatzeke edo kezkatuko gaituen datu bakarra, ez? Izan ere, ekoizpena ere, espero da aurten txikiagoa izatea, baina guzti hau nik baino hobeto hemen irekin, nire aldamenean dagoen itxaso konpainonek azalduko digu, bera da Abra elkarteko lehendakaria, beraz, kaixo, itxaso zer modu? Oso ongi. Galdetuko dizut, ezer baino lehen, ea, zuere atzo egon zinen, ba, matx bilketaren jai horretan nola igaro zen eguna? Ba, festa berezia da eta gustatzen zait. Estarrian nabaritzen da. Bueno, juerga egin bai, baina lanera ere etorri zara. Eta nik galdetu nahi nizun, nolan esaten den ba, krisia ba, nabaritzen dela sektora, baina nik jakin nahi dut, benetan ez zein den egoera arabar Errioxako upategietan. Bai, badaramatzagu jatorri deitura osoan ekoizten saltzen den baino gehiago, eta orduan gertatzen ari dena da ardo gehiegi dagoela upatiletan. Ez daude salmenta kongi, mundu mailan salmentak jetxi dira, kontsumoa bera doa, eta orduan upatilek ardoz gainezka daude. Bai, ez, eta horrek bereziki upategi txikiei eragiten die, baina zertan abaitzen da egunerokotasunean gehien bat? Ba, eske txikiak azkenean ez ditugu oso distribuzio kanal handiak eta ez gara supermerkatuetara heltzen edo upategi txiki askok ez dute esportatzeko ahalmen handirik eta orduan behar duguna da merkatu hurbileko merkatuan pixkat potentziatu salmenta hori. Eta esan duzu saltzen dena baino gehiago izaten duzuela hor soberakinak badaude horrekin zer egiten da? Ba, bueno, upategiak erabakitzen du, baina urte hauetan bai pasan urtean eta aurrekoan destilatzeko diru laguntzak egon dira, eta orduan erre eginda ardo hori. Saiatu da ekilibrioa mantentzen, baina nola arazoa estrukturala den, beste konponbide batzuk jarri behar dira mai gainean, egon direnak ondo daude, baina behar dira gehiago. Eta orain gitxi iragarri zenuten nola proiektu bat martxan jarriko duzuela edo ekimen bat jarriko duzuela laster ba upategi txikiak biltzeko, ez? Zergaitik? Bai, konturatu gara azkenean eroslea edo kontsumitzailea Euskal Herri mailan taberna doanean ardoa erostera ez dakiela edo ezin duela bereizi zer erosten duen. Eta guk nahi diogu erresago jarri eta gero kontsumidoreak erabaki dezala ba upategi handi fabrika bateko ardoa erosiko duen edo Araba Errioxako upategi familiar txiki baten artesano baten ardoa den.
Eta orduan hori erresteko, pues, martxan jarriko dugu proposamen polit bat, eta hurrengo astean aurkeztuko dugu. Ba, orduan gu adi egongo gara, hurrengo astera, gainera hau esormarkatatik arago, aragoko proiektu bat izango da, beraz, egon zaitezte adi, entzun zaituzte zuek ere ardozaleak bazaretela, beraz, badakizue, adi izan, datorren astean, honen inguruko berri gehiago izango ditugu ilako. Haupa, Carolina, eskerrik asko, lan bikaina gaur ere hurrengo arte, ondo segi!